Respiratu ondo. A ver. Kokazulari beti dago ezea, ez izuriz ingurutan dago, eta hor bizi da erantzulea, zer da? Zer da? Instrumento bat. Beta. Solen kupra. A ver, Libe. Errepikatu berria. Bai. Txoko batean musika nota bat hartzen ari da, zer da? Errepikatu berria. Txoko batean musika nota bat hartzen ari da, zer da? Txokolatea. San, erantzuna. Txokolatea da. Zerrotea, zerrakabea, korrikari trebea, zer da? Zerrotea, zerrakabea, korrikari trebea, zer da? Naia. Ez. Ez